Kaixo guztizuri barriro. Atxeden aldize bukatute Jokotenian 8. edizio honen itxaldizekaz jarraitzeko momentu da. Hortarako eneko azedo gaz egongo gara oin. Ingenieritzan doktorie, zientzia eta teknologia arloan ikerlarize da, baina ez da horretara mugatzen. Idazlie, mai jokuen sortzaile, bideo jokalarize, muntxe izan dozkune gaitxik musika gile bai, apurbete arlo denatan ibiltzen da. Eta huntxe, bideo joku gile, ja, indala nahikotik esan aldugu, baina beste maila batera egaroko dela sagutuko dugu. Bideo joku gile da. Zeran lizten da bat puntu horretaraino, horri buruz itxe egingo dozkuenekok, batez bere sorkuntza nagusitako bat ardatz hartute, adurri izeneko proiektue. Horren, eneko. Apur bat, azalduko du lehenago. Kaixo, egunon, irekiko dut aurkezpen hau, ondo ikusten da, ezta? Igual pantalla osoan ikusteko aukera badago. Ez que nola irekita esan. Vale. Bueno, gaur rol jokoi buruz hitz egingo dizuet. Azkenean, bideojokoen artean dauden generoak ezagutzen ditugu, asko entzuten da plataformi buruz, kirolen inguruan, beste hainbeste daude, baina horietako bat oso garrantzitsua da, nik uste dut niretzat eta bai industria mailan eta dira RPG-ak edo rol jokoak, eta horren inguruan egongo naiz hizketan. Hemen ikusten dituzuen izen horiek, ziur ezagutzen dituzuela eta jolastu ere, baina galdera bat egin duzuet. Zuek badakizue nondik irten diren RPG hauek, kontzeptu hau, RPG-aren kontzeptua nondik dator. Ez da gauza berria, oso aspalditik dator, eta izan ere, liburu formatuan asmatu zen eta oraindik existitzen den rol jokoetatik dator. Eta zen izan zen hau guztia hasi zuen rol jokoa? Zuetariko hainbatek ezagutuko du, Dungeons and Dragons izan zela lehendabizikoa. Hori ikusten duzuena da irten zen lehendabiziko rol jokoa. Eta inguruan ikusten dituzuen beste guzti horiek, Skyrim, The Witcher, Baldur's Gate, guztiak dira horren moldaketa digitala, guztiak. Eta gaur egun, oraindik jendeak jolasten dugu mahaiko rol jokoetara, eta horretarako erabiltzen dugu liburu bat. Eta hemen ekarri dizuet, zuek ikusteko, hau da, hor agertzen den, lehendabiziko rol joko hori, ez da originala, hau da kopia bat, baina hau da justo hori bera. Eta hau izan zen lehenengo rol jokoa, pasako dizuet zuek ikusteko, ze kurioso da, eta fijatu zaitezte hor daudela marka batzuk, eta hor agertzen dira lehendabiziko aldiz historian, agertzen dira pertsonaien ezaugarriak, klaseak, pertsonaia ez jokalariak, hor agertzen da, hor dana, bi tipo horiek, sortu zuten bi pertsona horiek, guztia asmatu zuten, eta gaur egun erabiltzen ditugun bideojoko guzti hauek, kontzeptu horietatik datoz. Nik ere, mai jokoak eta rol jokoak maite ditut, eta nik ere asmatu izan dut nire joko propioa, ezta? Kasu honetan, adu rol jokoak 2021an argitaratu nuen, eta Erdi Aroko Euskal Herri miresgarrian girotuta dago. Bertan, aurki ditzakegu, ez bakarrik Euskal Herriko leku guztia, baizik eta Euskal mitologiako izakiak, jainkoak, eta bertan agertzen dira bai, borrokak, eta denetarik dago, ezta? Hau da, atera nuen liburua, hau da bertsio laburtuta, hasierakoa lodiagoa da, baina hau da pixka laburtuta,
Eta hori atera nuenean, lehen Landerrek esan duen bezala, ni lanbidez, ingenieria naiz, eta nik badakit programatzen, baina, orain arte ez nuen sekula egin horako bideojokoen inguruko ezer. Baina, korretu zitzaidan, lagunekin edo jolasteko jokotxo bat egitea Telegram bot batekin. Orduan, behiratu nuen nola programatzen diren Telegrameko botak, badaude olako komando zerrenda bat, ezta? Eta hasieran egin nuen, hola, txantxa moda, baina froga baten moduan, lagunen artean jolasteko. Baina, karo, gauza da Telegramek oso zera berezi bat ematen dizula da, zauden lekuan, txat edo talde horretan, beste jokalariekin hitz egin dezakezula. Orduan, zer gertatu zen? Hau bihurtu zela jokalarian hitz egindako rol joko bat. Eta hasi zen jendea elkarren artean geratzen ziren joko barruan, eta erronkak joaten ziren elkarrekin erronkak egiteko. Hemen jokaren barruan badaude merkatuak, eros ditzakezu armak, babesak eta bar, ezta? Claro, dirua mugatuta dago. Ikusi nuen, talde batek egiten zuela, denen artean botea jartzen zuten, erosten zuten ekipamendu espatariko berena, armadura, kasko, ez dakiz zer, eta gero jaten zen elkarrekin erronkak egitera, lehendabizi batek jartzen zituen gauza guztiak, egiten zuen erronka gero kentzen zituen eta beste bati pasa, eta horrela diru aprobetxatuz bateratzen zioten zuku gehiago, ezta? Eta holako gauza oso politak agertu ziren. Baina, klaro, Telegrameko botonek bakarrik daukena da testua. Kontutan izan behar dugu bideojokoak, rol bideojokoak esan nahi dut horrela hasi zirela, ezta? Dungeons and Dragons hori irten ondoren, irten ziren lehendabiziko adaptazioak testua bakarrik zukaten. Zu irakurtzen joaten zinen, abenturak eta erabakien bitartez eta zure pertsonarien fitxaren bitartez, bazeuden bebai jokalarian nintzen dako testu jokoak, ditzen ziren multi-user dungeon, mood izenekoak, eta hau Telegrameko zen olako zerbait, baina nik nahi nuen aurrera jarraitu eta gauza aurreratuagoak egitea, ezta? Eta horregatik animatu naiz, hasi naiz Unity ikasten, ezta? Eta hasi naiz prestatzen bideojoko berri bat, dala neukanaren bertsio bat, baina irudiekin, ezta? Eta orduan izango da, bideojoko, gaur egun ezagutzen duguna bideojoko moduan, hori izango da. Hala ere mantentzen ditu testuzko azalpeen asko, baina, orain ja, borrokak egiteko badauka interfase bat, merkatura joaten zarenean gauzak erostera agertzen dira gauzen irudiak, eta bar. Bukaeran erakutsiko dizuet bideo pare bat, ikusteko jokoa oraintxe bertan nola dagoen. Oraindik garapen prozesuan dago, baina erakutsiko dizuet. Eta, nire esperientziatik abiatuta, kontako dizuet, konturatu naizen gauza batzuk, eta nik uste dut, bideojoko arloan azten direnentzako, igual kontzeptu onak izan daitezela. Nahiko, enfokatuta dago programatzailearen ikuspuntutik, ze ni ez naz artista digitala, nik dakidana da, jokoa bera, ze jokoa badauka sistema bat, joko sistema eta arauekin, mekanikak, pertsonaien ezaugarriak, sorginkeriak, hori guztia sortzen dut, eta bebai programazioa, ezta? Baina gero, bebai, kontako dizuet, nola lortu dudan, marrazkilari baten kolaborazioa. Orduan, ikusten duzuen bezala, hor daukagu rol joko baten pertsonai bat, ezta? Eta hasieran bakarrik dauka holako larruzko kapela bat. Hori, horrek zera erudikatzen du, zuazten zarenean, kasu honetan bideojoko bat egiten, agian ikastororen bat egin duzu, moduluren bat, zerbait badakizu, baina dakizun hori oso gutxi da, ezta? Kapela arrunt bat. Orduan guazen, lortzera baliabideak gure pertsonaia hobetzeko. Eta kapela horren ordez, lortuko dugu beste zerbait potentagoa. Gure pertsonaia
hasi da ja prozesu horretan, ezta? Eta sartu da, ezagutzen ez duen ingurune batetan. Badauka bere bideojokorako ideia bat, badauka horako plan bat, baina ez daki zer aurkituko duen aurrean. Eta batean, irtetzen zaio, espero ez zuen, zailtasun izugarri bat, proiektua pentsatzen zuena baina askoz komplikatuago da, daude kontutan hartzeko gauza pilo bat, programaz aldetik, joko sistemen aldetik, eta klaro, baliabide falta hori nabaritu egiten da, ezta? Orduan, esaten du, gozen prestatzera apurua gehiago. Lehendabizi, kapela arrunt hori baldatuko dut kasko batekin, eta kasko honek babes ematen dizu. Programatzen hasten zarenean, lehendabiziko gauza egin behar dena, da bertsio kudeaketa ikastea. Ez baduzu bertsio kudeaketa ikasten, aurrerago edo beranduago damutuko zara. Gertatu daiteke, zure ordenagailua, ez dakit, apurtzea. Edo izurratu zezula zerbait kodigoan, nahi duzula aurreko bertsio batera joan, eta ez daukazu. Hau erabili arte, guk egiten genuen aspaldi, izaten zen karpetazko eduki, ezta? Lehenengo bertsioa, bigarren bertsioa, hirugarrena eta holan. Eta hori, zan mierda. Azkenean bukatzen zenuen eta jartzen zuen bertsio finala. Baina gero zenukan bertsio finala bi. Gero bertsio finala bi definitiboa. Eta hori ezin da horrela ibili. Orduan, nire gomendioa da Git, dala gehien erabiltzen den sistema, hori ikasi. Eta ez bakarrik zuretzat, baizik eta taldean lanean zaudenean, besteekin ere kodigoa partekatzeko eta kudeatzeko. Ia gure pertsonaia badauka babes bat. Baina zer falta zaio gure pertsonaiari? Arma bat, ezta? Espata bat, aurrera egiteko. Nik gomendatzen dizuedan armarik esango nuke zailtasun eta ematen dizun hobekuntza aldetik direla JSON estrukturak. Esan nahi dut, JSON estruktura oso erraz ikasten da, horiek erabiltzen, eta ematen dizun baliabidea, eta ematen dizun gero zure proiektua kudeatzeko almena, izugarria da. JSON estruktura dira testu artxiboak. Ez dauka zer. Baina, testu horren barruan, zuk egiten duzuna da struktura bat sortu eta guztia strukturatu. Adibidez, ni hasi nintzenean Telegrameko joko hori egiten, bakizu zen lan neukan, zen txapuza bat. Neukan, jokoan irtetzen zen testua kodigoan sartuta. Hori, zu pentsa, gero egin nahi baduzu, lokalizazio bat, nola ateratzen duzu hortik testua dago kodigo lineen artean dana nahaztuta. Orduan, egin nuena esan zen testu guzti hori kodigotik irten eta jarri JSON estrukturetan. Hori izan zen lan izugarria, baina hasieratik egin izan banu, basko sobeto. Ez hori bakarrik. Zuk baldin badaukazu adibidez erronka motak, daukazu erronka motaz berdinak, borroka bat, edo zerbait objektu bat bilatu behar duzu, edo zerbait aurkitu. Baldin badaukazu dana ondo strukturatuta ze erronka mota den, lortzen duzunen erronka, ze sari emango dizun. Eta, sariak izan daitezke ezberdinak, edo bizitza puntuak handitu, edo arma edo objektu bat lortu. Dena oso ondo strukturatuta badago, gero asko errazago egingo duzu programazio lana. Eta hau aurretik egin behar da. Programatu baino lehen, egon behar zara hilabete bat edo hilabete hau egiten. Dana ondo zailkatzen. Honek ematen digu, gure pertsonaiari baliabide eta ahalmen handiagoa. Baina, nahi badiogu, babes handiagoa eman, erabili egin behar da beti error loga. Azten direnak, askotan ez diote garrantzirik emoten honi, eta joaten dira kodigoan puntos de ruptura ditzen zaiona, joaten dira
behiratzen, akatsen bat baldin badago, ikusteko ea zein lineatan gertatu den akats hori, eta ulertzeko zer gertatu den. Hori baina asko hobeto da, programatzen duzu, error log bat, nun akats bat dagoenean, zuzenean artxibo batera joango zaizu akatsa, esanez, zein lineatan dagoen, zer akats gertatu den, zergatik, eta holan asko zerrazago ikusiko dituzu zure jokoak dituen akatsoiek eta zuzentzeko. Goazen aurrera, eta kodigoa estrukturatuta badaukagula error logo hori antolatuta, niri zer gertatzen zitzaidan askotan. Neuskala antzekoak ziren funtzioak, baina ezberdinak. Adibidez, neukan igual borrokarako funtzio bat, baina gero neukan beste kasu bat, borroka bat zela, baina tutoriala zen. Eta tutorialan ezin zintuzten nire, ezta? Orduan zer egiten nuen, kodigo kopiatu, pegatu beste funtzio batean, eta nituen bi funtzio zirela berdina, baina aldaketa txiki batekin. Horrek gero arrazo handiak ematen ditu, baldin badokazu bug bat edo arazo bat, eta konpondu behar duzu, ez dakizen bat funtzioetan daukazulako kodigo berdina hortik banatuta. Orduan, hori zen da, eduki behar da, gauza bakoitzerako funtzio bakarra. Eta funtzio bakarra irudikatzeko, jarriko dugu eraztun bakarra. Goazen aurrera. Komunidadea lantzea. Danaz da programatzea, zu zaude zure jokoan murgilduta, hor kodigoa idazten, jokoan murgilduta, baina oso garrantzizkoa da, hasieratik, jendea proiektuan involukratzea. Zure ezagunei, proiektuaz hitz egitea eta hori bakarrik. Elkarbanatzea demoa, galdetzea, orain dela gutxi gertatu zitzaidan, neukan duda bat, interfazaren inguruan, ulertzen bazan, botoiak ulertzen baziren edo ziren ulertzen, eta baldin badauzkazu olako Telegram talde batzuk edo Discorden, bota esakezu pantailazo bat, interfaz honetan botoiak ondo ulertzen dira, eta norretek esan duzu, igual ez, jarri hobeto goian edo bestera batean. Nik adibidez, nire jokorako, adurazken erronkarako, daukat Telegram talde bat, daude 80 pertsona edo, eta hor jokoa jolasten geundenean, esan nahi dute Telegramekoa, hor jendeak komentatzen jaten zen, nire dutzen zait gauzak oso garesti daudela. Eta igual pasatu naiz, eta presioak oso handi daude, azkenean joko mota hauetan daukazu ekonomia sistema bat oso komplikatu dira. Eta ondo ekilibratu edo doitu behar dira, hori etxaien zailtasunak, gauzen presioak, horreka hori bilatzea zaila da. Eta eske jokalariek esango dizute nola hobetu jokoa. Orduan hori komunidadea oso garrantzizkoa da. Nire kasuan, nik lehen esan dut ez dakidala diseinua edo marrazkiak egiten ez dakit, eta marrazkilari bat behar nuen. Zer egiten duzu, marrazkilari bat kontratatu behar baduzu, eta ez badaukazu aurrekonturik. Jendeari eskatu. Eta orduan, egin nuena, idatzizko liburu rol joko horretan, eta orain adurazken erronka bideojokarekin egingo dudana, da crowdfunding proiektu bat sortu. Eta eske askori ez zaio okurritzen, baina eske hori da hasteko oso era ona. Badaude plataforma ezberdinak, badago bat oso mundu mailan oso ezagune dela Kickstarter, baina hemen Euskadin badaukagu beste bat, deitzen dela Itxulapikoa, eta oso ondo funtzionatzen du. Orduan zuk hor zure proiektura igo dezakezu, proiektuaren azalpenarekin, eta gero jartzen dituzu sario batzuk. Proiektua lagundu dutenei, segun zenbat diru jartzen duten laguntzeko, prezio ezberdinak. Diru kopuru ezberdina, bakarrik jokoa. Edo jokoa eta manuala. Eta jokoa manuala eta soinu banda. Prezio ezberdinekin. Eta orduan, irauten dutelako kanpainak hilabete bat, eta kanpaina bukatzen denean, batean dituzu 4.000 euro. Eta zer duzu, 4.000 eurorekin, kontratatu dezaket marrazkilari bat, irudiak egiten hasteko. Eta guzti hori, komunidade hori lantzeagatik da. Beraz oso garrantzitsua.
lehen komentatu dut, komunitate horretan dauden jokalariak oso balio handia duten aholkuak emango dizutela. Baina beraien denbora mugatua da eta ezin diezu denbora galarazi bugekin. Osea, ezin duzu jendea erabili, zuri izateko, hemen dago bug bat, konpondu dezakezu. Osea, hori denbora galtzea da. Jendeari ja pasatu behar zaion kodigoa, etxan behar da, alik eta somorro hori gabe. Orduan, horretarako, hoberena da, testin automatikoa programatu. Lehen, esan dugunez, JSON strukturetan dana ondo sailkatu dugu, ezta? Babetu zertarako baleoko digun. Orain ditugula, jokoan agertzen diren, erronka edo pantalla edo egoeraz berdinetan nola daukagun dena ondo sailkatuta, egin dezakegu programa bat egiten duena deitu horietako funtzio bakoitzari, sarrera bat eman, eta ikusi erantzuta ematen badizun. Errorea badauka, sartuko du akatsa lehen prestatu dugun error logo horretan. Orduan, prestatzen duzunean testin automatikoa dirudi denbora galtzea dela, baina alderantziz da denbora aurreztea. Kostatzen zaizu apur bat prestatzea, baina gero, ematen diozu botoiari, eta error logo horretan, agertzen zaizkizu programa osoan dituzun somorro guztiak. Eta ja hori, zuzendu ondoren, ja daukazu kodea nahiko hobetuta, ezta? Eta ja jendeari pasatzen diozun demo horretan, ez dute denbora ere galduko, somorro bat aurkitu dutela, edo ez dakiz zer. Bueno, eta jarraitzeko marketinga. Oso garrantzizkoa da, prestatzen ari zaren inguruan, beste irakusteko materiala sortzea. Bukaeran erakutsiko dizuet, egin nuen nire jokoaren bideo bat, bakarri dela gameplaya, ez dauka zer, baina gero bai prestatu dut trailer bat. Izango bazen, produktu baten, orkesteko trailerra. Orduan, holako gauzak ere sortzea garrantzizkoa da. Orain, sartuko gara, bi gauzetan ja asko aurreratuago direnak, ez naiz horretan sartuko oso teknikoa izango zelako, baina zuek jakin dezazuen existitzen direla. Eta hori bakarrik, badaudela doakoak diren baliabideak gauza horiek jorratzeko. Adibidez, iruden aritzen direnak, lehen egiten zen guztia marraztu egiten zen, edo irudean sortu egiten zen, eta horiek erabiltzen ziren gero jokoaren barruan inguruneak sortzeko. Orain, gauza pilo-pilo bat erabiltzen da fotogrametriarekin. Zer da fotogrametria? Da, argazki kamera batekin egindako irudiekin konposatzen den hodei puntu bat. Adibidez, hartzen baduzu, izan dezagun, Assassin's Creed Odyssey, zu joan alzara bertako eraikuntza benetaz existitzen diren eraikuntza historikoetara, baina ez dituzte marraztu. Joan dira lekura, egin dute digitalizazio bat eraikuntza horrena, eta gero hori pixka txukundu, eta sartzen duzu jokora, eta daukazu ingurune irude bat, baina gainera benetazkoa dena. Bebai asko erabiltzen da testurak osatzeko. Harrien edo mendien, gauzen edo objektuen testurak, adibidez sartzen bazara Unityko asset storean, badaude digitalizatuta dauden objektuen assetak erosteko edo doakoak, eta jakin dezazuen fotogrametria hau egiteko, eske bakarri behar da kamera bat. Orduan, lortzen baduzu hortik, doakoa den edo merkea den software bat, horrekin egin ditzakezue irude garapen hori askoz arinago. Hau ja, esan dudan bezala, pixkat komplikatuago da, eta ezagutza pixkat maila handiagoakoa, orduan hau ja sorginkerien arloan sartuko diogu pertsonaiari. Eta sartuko du bigarren sorginkeri bat dala machine learning. Etsaiak dauden bideojokoetan oso garrantzizkoa da etsaiaren jarrera edo ia hori ondo ipintzea. Orduan, hainbat eratan egin daiteke zerbait oso simplea, arau batzuk zehaztu eta arau horien bitartez egingo du. Hori
gerta daiteke esatea oso predecible, egingo duena zu ja badakizu, ze azken ikasten dituzu arau sartu dezakezu, adibidez, doak ausazkoak diren erabakiak, ezta? Batzutan egin dezala, espero zenuen gauza bat, ezta? Olako erabakiak. Baina nahi badiozu sartu etxai ezberdinei, zailtasun ezberdina, logika dauka, batzuk hartuko dituztela erabaki txarragoak edo erabaki hobeagoak. Eta bebai, egin daiteke gauza bat, ja dela aurreratuagoa, dala, jokalariak jolasten duenaren bitartez, jokoak ikastea. Orduan, zure inputak hartzen ditu, eta ja etxaiak ikasten joango da zure ekintzetatik. Eta hori oso ondo dago, bebai, zure mailarekin batera, etxaiak joango direlako zailtzen. Zu, oso txarra bazara, erabaki txarrak hartzen badituzu, jokoak ere etxaiak ekiko ditu olako maila bajuak. Gero joango zara hobetzen, eta pertsonaia hobetzen joango da. Horretarako, machine learning teknika ezberdina daude, baina ezko berena da, Pythonen adibidez, badaudela libreria oso potenteak, oso onak, erabiltzen dira industrian, machine learning ingurukoa, eta Python badakizuen bezala doakoa da. Orduan, eske 0 eurorekin egin daitezke gauza pilo bat, baina, kasu honetan, bebai, ikasketa prozesu bat dago, ezta? Horregatik, sorginkerien arloan sartuko dugu. Eta, saldu ditugun gauza guzti hauek, azkenean, ematen dizuna da, baliabideak, ahalmen handiagoa, prestakuntza hobeagoa, zure inguruan dauden jendea eta jokalarien babesa, eta guzti honekin askoz prestatua zaude. Hasiera batean, goratzen duzue, pertsonaiak ogazuloan sartzen dela, eta aurkitu dela monstruo beldurgarri hori, ezta? Baina orain, daukagun prestakuntza guzti honekin, goazen barrura, berriro, leize horretara, eta ikusiko dugu, geneukan erronka hori ez dela lehen bezain handia, ezta? Eta, gauza hauekin, gure jokoa, aurrera eramateko baliabideak emango dizkigu. Eta hori da guztia. Eskerrik asko eta galderari baduzue, galdetu lasai. Igual trailerra jarri zeinke, Bai, erakutsiko dizuet... Bai. Azken diapositiba, berriro. Azkena? Hau? Bai, bestela gogoratu honek, aurkezpen danak, bidizioak, YouTubeen, Peertubeen partekatuko dugu zostien, bestela ikusteko aukerie euko duzue. Jarri lasai adurre. Bai, dizuet, daukadan bideo pare bat, bata da bakarrik hori gameplaya eta gero trailerra. Jokoaren itxura, hau demo bat da bakarrik eta asko hobetuko da. Baina, pixkat zuek ikusteko holako zerbait izango da. Ikusten duzuen bezala testua dauka. Ez da pertsonaia bat hortik saltoka doana, baizik eta da testuen bitartez ikusten duzu leku bakoitzan zer dagoen, baina gero badaukazu zure pertsonaiaren fitxa eta dituzu zure baliabideak betetzeko aukera. Sorginkeriak, zorroa, hainbat gauza. Baten zarean leku batera, bidez hau Iruña da, dauzkazu hainbat leku, bateko daukazu merkatua edo bestelako lekua. Erronkak egiteko, igual pizkatari jaten ere da, baina ikusten duzu erronkak egiteko bebai jaurtiketak egiten dira, zerrokoetan eskotan dadoak erabiltzen dira, gauzak lortzeko, ikusteko lortzen dituzun edo ez. Eta, eta azkenean asko da hori zure pertsonaiaren kudeaketa. Lortzen dituzun objektuak, ikasten dituzun sorginkeriak,
mapa oso handia da, ditu 200 leku baino gehiago, da Euskal Herri osoan eta harago. Joan da zara, mapatik zehar, leku guztietara, gainera da mundu irekia, joan da zara nahi duzen lekura, nahi duzuna egin dezakezu, hartu dezakezu lanbide bat, lanbidea utzi eta gero hartu beste bat, segun eta ze lanbide daukasun hobetuko dituzu zagorri batzuk edo besteak erronkak egiterakoan, ezta? Eta gero, egiten dituzunean bidaia, batzutan agertuko dira lapurrak edo aurkitzen duzula objekturen bat, edo gaua pasatu behar duzu, beratu behar duzu kanpelekuan zauden edo ostatu batean, ezta? Eta gero, jokoaren oso parte garrantzitsua da borroka, ezta? Eta borrokak egiteko badago interfaz berezi bat, orain ikusiko dugu. Interfaz horretan, hemen ikusten da beste erronka batean aukerak ere ager daitezkeela, zer egin nahi duzu hau edo bestea. Kasu honetan, begi bakar batekin aurkitu zara, borrokatuko duzu edo ez, megabai. Eta ja sartzen zara borrokan. Borroka txandaka da, hau, hasierako interfaza zen, orain pizkatu betu dugu. Eta badaude rol bideojoko asko txandaka doazenak. Hasieran holan zirenia guztia, Final Fantasyko desarroiek, Pokemonak bebai, txandaka ziren, baina gaur egun ere, hartzen baduzu Baldur's Gate, txandaka doa. Orduan, pizkat formatua hori da. Baditu beste bideojoko mota batzuetatik hartzen dituen ideiak, adibidez, roguelike-eko kontzeptutik, hiltzen zaren bakoitzean hartzen duzu abantaila berriren bat, orduan hobetzen zoaz, ezta? Atzera nahi dut. Vale, eta hau da, prestatu dudan bideojokaren trailera, ez dakit soinua badagoen. Ez dakit zuntxe momentu nahiz izan, soinurik dikogun. Zabetuko gara jartzen dira. Ez txuko, baina, bueno. Claro, es que soinua garrantzizkoa da, Bai. Igual, bos gara ditutik ez da entzuko ez. Hemen agertzen da, pizkate bideojokoaren aurkezpena. Imanol Etxeberria da marrazkilaria. Eta, pizkate azaltzen da nola Erdi Aroan, Euskal Herrian, nola eraso ugari egon zirela, Erromatarren, Frankoen bizigoen partetik, baina, egon zela hor pertsonaia bat, izan zela Eneko Aritza, lortu zuela Euskal Leinu guztiak bateratzea, eta horregako gatazkan, Basa Jaunen laguntza lortu zuela, eta horien bitartez, harri erraldoiak bota zituen etsaiaren gainean, eta Mari Jainkosak ere eman zion laguntza berezi bat, karbunkloa, adur bizindarrez beteriko harri miresgarria. Eta handik aurrera, Iruñeko errege bakoitzak hurrengokoari pasa dio karbunkloa. Baina, orain hasi dira arrisku herriak agertzen, horietariko batzuk dira Pastelako erresuma eta bebai Akitaniarrak. Eta badago ere, ez ezagunak diren, baina oso arriskutsuak diren gurtzaile ilun batzuk. Orduan, hemen bukaeran, agertzen dira holan osoari irudi batzuk jokarena, eta agertzen da hemen itxulapikoa.eu zen, azararen 17an dela datorren astelehenan, hasiko dela crowdfunding proiektu hori, eta nahi duenak aukera izango duela proiektua babesteko, eta nik kalkulatzen dut egongo dela gutxi gora bera datorren udaberrirako, eta orduan proiektuak babesten duenak udaberrian jasoko du jokoaren jokoaren artxiboa. Hasiera baten prestatuko dut Windowserako, baina segun eta ze aurrekontu lortzen den, bebai Linux eta Androiderako bebai aterako dugu. Orduan egongo da aukera mobietan, edo Steam Deckean, edo ordenagailuan jolasteko.
Eta bueno, hori da nire plana, nik uste dut ondo joango dela, eta bueno, ikusten duzuen bezala, hasi nintzenean hori Telegrameko bot txiki horrekin, gero aurrera eginez eta jendearen laguntzarekin, heldu alzara, eukitzera proiektu ez handia, baina garrantzitsu batera. Eta espero dut gustoko izan duzuela aurkezpena, eta galderari baduzue, esan lasai. Hori, mikrofona deko zu hortik, orduan ez dakit baten batek galderaren badeko. Bestela, nik ingo dutxutez besterik parik. Aipatu duzuz ez, bideojoku baten garapeneko prozesu erronka, trikimailu ugari ez. Ez dakitz baten bateko zuen nabarmentziko lan zailtasun aldetik, batez be, hasi berri bat entzat esango dugu, igual, apurret ez, mingarrize edo gatza hau izan dana. Zein esatezu erronka? Hori da, aipatu duz bai. Adibidez, orain prestatzen zen bideojokoa izango da zuk bakarrik jolasteko. Prestatzea jokalari ugarirentzako jokoa, horrek nahiko zailtasun handia sartzen dio. Eta orduan horretan ez dut sartu nahi. Bere momentuan, eukin nuenean Telegrameko bota, hasieran neukan nire etxean zerbitzari bat, baina gero pentsatu nuen, zinuela euki etxean, ez zaukan zentzurik, eta orduan prestatu bari izan nuen jokoa, odeian, ibiliko zen leku batean, hartu nuen Heroku, oso ondo David. Eta merkea da gainera, baina, Heroku dauka, konturatu nintzen daukala gauza bat, ez dizula usten bertan fitxategia gordetzen. Egunero, sortzen diren fitxategi guztiak matxakatu egiten ditu. Orduan, sortu bar izan nuen beste leku batean, repositorio bat, jokoan dauden fitxak, pertsonen fitxak, gauza guztiak hor sartzeko. Orduan, bazkenean, guzti hori nahiko komplikatua da, daukazulako zerbitzari bat jokoan, deitu egin behar diola beste repositorio batera fitxategiak elkarbanatzeko, eta nik uste dut, hasteko hobeto dela egitea zu bakarrik jolasten duzun joko bat, eta igual etorkizunerako pentsatuko du, multijokalari direntzako aukera. Eta horren ari gero aipatu duzu lehenengo Windowserako, gero beste bertsio batzuk, batez be, interesan doztez Androiderako port baten aukeriek, ez zukzulan? Jendeari nik uste dut gehien interesatzen zaiona dela mobilan jolastea, ordan nik nahi dut hori egitea, baina lana da, orduan hasipena errezenetatik dela Windows eta Linux delantzerakoa, eta gero ja Androiderako. Batez be, Unity-gaz eta lako tresnakaz nahiko errez dago gaur egun porteatze lan hori eitxe, ez dakit apurut sakondu dozun horretan, ikusi dozun zerronka torrileik ezen alde horretik. Erraz baten konpilatzen da, baina eske joko aldatu egiten da. Ze nik imaginatzen dudanean jokoa mobil batetan, ageriko dira gauzak atzamarrarekin ematen diosuna. Adibidez, txaia jotzen dizunean, zu badaukaz aukera kolpea gelditzeko eskutuarekin, eta hori eman behar diozu, agertzen da eskutu bat, eta eman behar diozu atzamarrarekin, faiatu egiten baduzu, ez duzu lortzen, ez da? Baina, ordenagailuan atzamarrarekin ezin duzu eman. Orduan egin behar da teklekin. Orduan ja, ez bakarrik konpilazioa, ja jokoaren jokagarritasuna aldatzen da. Zelan egiten dituzun, mekanika horiek, atzamarraren mekanika jasen duzu erabili. Teklekin, igual ez da inona, edo segun zelan egiten duzu, igual bai. Orduan, gauz horiek ere moldatu egin behar dira. Ados. Ez dakitz, hortik publikotik, baten bat. Neu dauka galdera. Ikusi dutenez, machine learninga aipatzen dezunez, tokatzen zaidanez horren inguruan galdetzea. Kuriositate, ze teknika erabili dezute adimen artifizial hori iteko machine learningaren barruan? Jokoa oraindik garapen prozesuan dago, oraindik ez dut sartu, baina plana daukat sartzeko etorkizunean. Orduan, orain dauzkana dira arauak. Ditu arau batzuk, eta arau horiekin txaiak erabakitzen du zer egin, bebe dauka ausazko elementu bat, baina ausazko hori ez da edozer gauza. Baizik eta etxaiak bebai baditu bere ezaugarriak. Orduan, etxaiak badauka adimen ezaugarri bat, eta etxaia adimena denala ez, bere erabakiak izango dira hobeagoak eta txarragoak,
Eta orduan gauza asko hori aldatzen da segun eta bere adimenarekin eta bueno, arauak daudela, baina ez da beti gauza bera, aldatu daitekela. Eta nahi dudana, kontatu dudan hori, nahiko nuke prestatu, eta da jokalarien erabakiekin, jokoa zurekin ikasten joatea, eta orduan, zure mailarekin parekatuta dagoen zerbait eukitzea. Oso ondo. Esperientziatik bideo jokoen garapenean ez, baina adimen artifizialean baukat esperientzia eta ez da arraza izango, aipatzen duzun hori egitea, bereziki zaila igual irutzen zaidana izango da pertsona jokalarira adaptatzeko prozesu hori ze hor azken finean adimen artifiziala berreentrenatzen joan behar dezu, errekurtso batzuk eskatzen ditu, igual ordenagailuan edizio egiten dezunean bai hor posible zaizu, mugiko horretan ja hori asko zailagoa ikusten dut. Baina, erronka polita da, hainbat bideojoko titulu handiak, izen handikoak aipatu izan dute askotan hori, gai izaten direla jokalarira adaptatzeko, oraindik ez dut inoiz ikusi ondo funtzionatzen dutelarik, baina, baita ere behaiek hartzen duten esparru asko handiagoa da, jolas honek hartuko lukena baino, beraz problema komplejoa hori da. Baina, nik animatzen bat zaitu, porque adimen artifiziala zuk zen bezala orain arauen arabera da, sartu dezakezu hausazko puntu hori zuk sartu dezakezu neurri batetan, adimen artifizialak hortan lagundu dezake azken finean. Bai, horintxe bertan, normalan RPG jokoetan egiten dena da, zure mailara egokitzen bada, da zure ezaugarria kontutan hartuta. Zu baldin badaukazu, 3. maila, jokoak eskalatu egiten du zailtasuna, baldin badaukazu maila 30, egiten du zailtasun handitu, orduan bai egiten da, eta ez doa intxarto, hori, zure mailarekin egokitze hori. Baina gauza bada zure pertsonaiaren ezaugarri egokitzea, eta beste bada jokalariaren erabakiei, ze jokalari bakoitza ezberdina da. Badaude batzuk hobeagoa, beste batzuk txarragoa. Orduan, egia da, asko zailagoa dela, baina gaur egun badaude baliabideak, eta nik uste dute horra aukera polita dagoela. Aurten izango dira? Jokoan? Oraingoz ez. Polita izango zen, baina pentsatu proiektu hau dela 0 euroko proiektua. Itxulapikoan lortuko dudana, da marrazkilaria ordaintzeko, eta ez dago askoz gehiago. Baina, arrakasta baldin badauka, eta jarraipena ematekotan, bai aukera polita izango zen, hautsak grabatzea. Bale? Bai. Kaixo, zorionak, bi galdera. Ondo ulertu badut, autodidakta zara, zure kabuz irakasi duzu? Nik programatzen badakit, nire lanagatik. Orduan, programazio aldetik hori ja baneukan. Baina bai, orain egon naizena bai izan da Unity ikasten neure kontura. Zorionak berriro, Eta hizkuntzak, euskaraz dago, Bai. beste hizkuntzaren batean dago, planteatzen duzu? Oraingoz ez. Da, beste galderaren antzekoa. Agian euskararen bikoizketa ordaintzeko gaztelanariara itzultzea, baina... Gaztelanera ez nuke itzuliko, ingelesera agian bai. Baina, oraingoz ez. Nik erabiltzen dut Unity programatzeko. Eta ez dakizun lehen azaldu duzun bezala script bakoitza funtzio bakar bat izatea. Gure erakutsi digutena da Unityn dekozula aukera bat, esateko funtzio bakarrak, zelan azaldu, pertsonaia eta etzaiak dekote pila bat aman komuneko funtzioak. Adibidez, mugitzea, atakatzea eta horrelako gauzak. Unityn egin dezakezuna da script bat funtzio basiko horiek adieraziz, eta gero hortik ataratzen dozu seme bat dituena funtzio horiek eta gero aldatu ditzakezu gauza gehiago. Hori da erabiltzen izan dozuna... Nik normalean banatuta aukitzen dut programazioa eta Unityko baliabideak. Nik Unity erabiltzen dut gauza bisualak lantzeko.
Orduan ez dut, ez zait gustatzen erabiltzea Unity, programazio lanak kudeatzeko. Nik dana egiten dut Visual Studioan, programaketa, eta Unity da, gauza bizualak, interfazak, irudiak, baina zerbait egitekotan, hori, esan duzuna, hori asko egiten da, daukazu klase bat, eta gero klase horrek eredatzen du beste klase batzuei. Orduan, hori nik denak ingo nuke Visual Studioan, horren barruan. Baina esan duzuna guzti zentzuzkoa da, ze hori da egin behar dena. Ez dauzkazu lau funtzio bat atzaiaren dako, bestea pertsonaren dako, ez daukazu bakarra, eta gero ja horrek eukiko ditu aldaketa txiki batzuk segun nork erabiltzen duen hori. Esan daitezke, subklaseak eredatu egiten dutena goitik, edo, baina hori da ideia. Vale, mi esker. Ez dakit ja esan duzun, baina bakarrik kuriositate hutsa da, ze hizkuntzatan programatzen duzu Visual Studioan? Ze hizkuntzatan? Bai. Komentarioak? Ez, en plan, Cesar, C++. Bai, erabiltzen dut Cesar. Ah, bale. Bai, ze Unity Cesarpekin doa. Bale. Azkenean ze plataforma erabiltzen duzun, baldintzatuta dago zuk zer lenguaiak ezagutzen dituzun. Adibidez, baldin badakizu Python, igual erabili dezakezu Godot, baina baldin badakizu Cesar, Unity, edo baldin badakizu C++, igual Unreal Engine. Baina, bueno, nire kasuan, nola joko mota hau, interfaz aldetik oso simplea da, ez daukalako irude, olako entorno oso handiak mugitu behar, ez dauka zentzurik Unreal Engine erabiltzea. Eta gainera C++ zailagoa da, Cesar baino. Orduan, gokitzen dut behar dudana, nire mailara, eta Unityrekin nahiko. Bai, eskerrik asko. Beste baten kasuan, igual esaten du, nik ez dute ikasi nahi Cesar, baina Python dakit. Orduan hartzen duzu, dibez Godot, dala, horren antzekotasuna daukana, eta jazta. Eskerrik asko. Vale, nik uste dut honegaz ja eurera itxiko guni heldu dela, oso entrenazio dana neko egiz izan. Eta eskerrik asko parte hartzearen. Eta sorte hon, hori. Patu barrero, ez da? Itxulapikoan nahi patu barrero, ez da? Ez da hori. Gogoratu itxulapikoan azaroren 17tik aurrera. Bai, astelenean. Astelenean bertan egongo dela adur babesteko aukeri, osea que, gonbita hor luzatuta dago. Bale, baina...